Juridikoarekin nahiko lan. Arratsaldeon, eta segida emango dugu hasiera txaldeari, segida gaurko jardunaldiari. Eta, bazkalostean, fresko gaude hemen, nizta ja ziren fiskal giroa berotzen. Eta ia esan badugu gai bat, korapioa txua badena, arazo juridiko eta administratibo eta zitzein behar dugu, eta igual bazkalosterako, igual kostatzen zegu bila bat, pixka bat. Hala ere agindu diat hemen izlariek harin gingo dutela, entretegitua eta seguru asko ikasiko dugu. Gainera, gai hau eta goizean bertan elkarlan publiko kooperatiboa hitz egiterakoan behin eta berriz atera da gaia. Geroz eta proiektu gehiago azken urteetan garatzen ari direlako lurralde burujabetzaren paradigmapean, izan energia burujabetzan, elikaduran, zaintzan, batu dira goizean, ez? Eta askotan, horiek maila lokalean garatzen dira eta erakunde publikoen, konkretuki, udalen laguntza eta implikazioa behar dute, ez? Eta elkarlan publiko, kooperatibo eta komunitario horren beharra nabarmendu da gaur goizean. Baina, topatzen ditugu ere bai, eta uste dut hemen gauden asko badakigula, topatzen ditugu ere bai arazo, ez? Legeria gauza batzuk esaten ditulako, herri batean gauza bat egiten dutelako, ondokoan ez da posible horretan dena errepikatzea, eta bai. Orduan, gaurko saioaren garrantzia horretan datza. Azkenean, bultzada bat eman nahi dugu elkarlan publiko kooperatibo horreri beharrezkoa bada ere bai, soluzioak, prozedurak, protokoloak bilatzea aspektu juridiko administratiboetan, eta ideia litzake, edo saioaren helburua litzake, hemen ditugun 3 abokatuak laguntzea soluzio horiek pentsatzen hasten. Beti ere, nik uste dut, garrantzitsua dela bai esatearena azkenean errezeta magikoak ematea eta akaso emango dituzute. Eta sorpresa hartuko dut, baina errezeta magikoaen bila igual ez goazela. Helburua litzakela, goazen hau ulertzera, goazen pentsatzea nola indezakegun, goazen prozedurak, protokoloak eta zelan egiten ari den ezagutzea, espero gabe, hemen batean agertuko zaizkigula ditugun arazo herri desberdinetan, Euskal Herriko herri desberdinetan ditugun arazoen konponbideak bilatu gabe. Orduan, sarrera horrekin emango diet hitza gure gaurko 3 izlariei, batetik Ainhoa Intxaurrandi eta Ezkurra daukagu, bera udalbiltzako idazkari eta kontu hartzailea da, kaixo Ainhoa. Eta gainera badu esperientzia luzea bai herri mugimendu eta erakunde publikoetan. Bestetik hemen eskubian Xabier Barinaga Rementeria Zabaleta, abokatua bere ere bai, eta kide aholkularitzako kidea, beraiek kide enpresatik aholkularitza eskaintzen dute bai enpresei eta erakunde publikoei, eta segurazki gero ez da gehiago gaur hitz egingo ditun gai hauen inguruan. Eta azkenik, baina beraziko da hitzaldiekin, Aitor Bengoetxea Alkorta, EHUko irakaslea eta institutuko kidea dena, kaixo Aitor, eta gainera UEUko zuzendaria. Orduan, ongi etorria 3 eta saltzaren abiskat dinamika nola izango den. Lehendabizi ordu terdian mai inguru bat izango dugu, zeinetan izlari bakoitzak 15 minutu inguru izango ditu ponentzia txiki bat egiteko. Eta ondoren solasaldi bat, solasaldi horretarako hauia horretik hitz egiten egon gera eta galdera batzuk prestatu ditugu eta puntu batzuk zeinetan hitz egiteko, baina zuen parte hartzea ere bai eskertuko dugu. Eta ondoren hori izango da ordu terdiz, eta ondoren egongo da dinamika bat, ja taldeka landuko duguna, detektatzeko pixka bat zer erronka ditugun elkarlan publiko komunitario oneri eta ditugun arazo juridiko administratiboei dagokionez. Hori bigarren partean izango da. Orduan, esandakoa hitz emango dizuet, eta bai esatearena pixkat ordena eta bakoitzak gutxi gora bera zertaz hitz egingo duen. Aitorrek pixkat marko juridiko bat jarriko digu, pixkat kontestua, azkenean elkarlan publiko komunitario honekin aurrera egin ahal izateko, eta azkenean lotuta dago pixkat bere akademiako lanketa horrekin. Ondoren, Ainhoak udalbiltzako idazkari eta kontu hartzaile bezala, udalek topatzen dituzten arazoetaz arituko da, eta kaso baitare soluzio bide baten
hasiera batetaz ere bai, eta azkenik Xabierrek ematen dituzten aholku horiek kontutan hartuta, zenolako soluzioak egon daitezken, zenolako adibide konkretuak egon diren nolabait irtenbideak bilatzeko egondako arazo horiek. Orduan nahi duzutenean, zuena da hitza. Oso ondo, eskerrik asko, Mikel. Arratsalde on denei, ari ginen hemen artean humore honez, esaten ordu hontan eta zuzenbidea eta egun arratsalde epel honekin igual gehitxon, igual hasi beharko ginateke hemendik txalo egiten hor zaudeten guztia, nik eta bain. Orduan, aurkezpenak egin ditu Mikelek, eskerrik asko, kokatu gaitu, eta orduan, eskerrik asko. Beti dago, norbait. Bai, baina... Hori da. Hor. Ondo, eskerrik asko irati. Orduan, zera, Mikelek esan duen bezala, saiatuko naiz pixkatea saltzen oinarri juridikoa eta bide batez arazoren bate planteatuko dut, baina arazoak gehien bate planteatuko dituzte, gehiago horretan ari diren Ainhoa eta Xabier, ez da ninator akademiatik eta gehiago markoa planteatzea dagokit. Orduan, zera, ikusita jardunaldiaren planteamendua saiatu naiz nolabait doitzen eta horregatik saiatu naiz marko juridikoa zerena, kooperatiba jarri nahi badegu komunitatearen zerbitzura zein bide juridiko daukagu edo zein bide edo ibilbide juridiko dagoen, ez da? Karo, gaia berez oso zabala da, kooperatiba, komunitatea, administrazio publikoak izugarri zabala da. Orduan nik hartu dute lizentzia, nire burua erabe pixka bat ordenatzeko, eta hemen tajuzko zerbait orden pixka batekin esateko, bitutu zait zilegi edo pixkat ibilbide bat markatzeko, bide horrea markatzeko, hemen jarri dudan hau, ez da? Marko juridikoa honen inguruan, kooperatibak zerbitzu publikoak ematea. Ikuspegi esan ziteken zabalago, baina niri nahiko zabala iruditu zait eta honekin nahiko lan iruditzen zait. Orduan, lau atal, zera, idea nagusia izanik, hauxe, kooperatibak zerbitzu publikoak ematea, zuzenean kooperatiba batek, zera, lau puntutan banatu dut nire aurkezpen hau, ikusita uztartzen direla bi sujeto desberdin, hain zuzenera administrazio publikoa eta kooperatiba, balde batetik hasi administrazioen ikuspegitik, administrazio ikusten ari da zerbitzu publikoa eta ze puntua ematen dion hor bide kooperatiba bati, gero beste alde batera joan da kooperatiben ikuspegia, eta hor nahi izan dut, ikuspegi zabal bati heldu. Karo, hemen aurkitzen gera Euskal Herriaz hitz egiten dugu eta gustora gainera, baina zuzen bidean horrek arazo nabarmen jartzen dugu mai gainean, marko juridiko desberdinak. Orduan, kooperatiben kasuan badago tramparik egin gabe, badago irtenbide txukun bat, eta da joatea kooperatibaren zera. Ezaugarri unibertsaletara. Eta unibertsalak esaten dut, esageratu gabe, hain zuzenen nazioarteko aliantzia kooperatibak dioena, ezta? Hemen eta munduko txoko guztietan ze ezaugarri bete behar ditun kooperatiba batek. Eta hori helduta, kooperatiben ikuspegitik, gero garatuko ditudan printzipio kooperatibo pare bat, hitz batzuk ere privatizazioaren auziaz, goizean nahiko hitz eginda honen inguruan, Gion aritu da besteak beste, privatizazioarena auzi politikoa da, nik uste badaukala bere ikuspegi juridikoaren, nik gehien bate juridikoan zentratuko naiz. Eta azkenik, modu eskematiko xamarrean, zehazki kooperatiba batek zerbitzu publikoak emateko ze formula desberdin dauden, ze aukera juridiko desberdin dauden Euskal Herriko esparru desberdinetan, pixkat eskematikoki zeintzu dira aukerak, bai? Zerbitzu publikoa, kontzeptua
zalantzari gabe Frantziatik dator, Frantziako doktrinatik, service public, eta lehenik eta behin hurbildu ezkero zuzenbidetik zerbitzu publikoan ideia, lehenengo konstatazioa da ez dagoela kontzeptu juridiko orokorrik. Inun, ez zaigu esaten zer den zerbitzu publiko bat kategoria bezala, ez da kategoria juridiko bat. Horregatik, hortxe jarri dudan bezala, esan daiteke kategorikoki, zerbitzu publikoa izango dela lege batek horrela kalifikatzen duena. Eta lege batek ez badu kalifikatzen ez dakit zein zerbitzu publiko bezala, ez da publiko izango. Beraz, behar dugu legez espres esatea hau edo beste hori zerbitzu publikoa da. Denok ezagutzen ditugun, hezkuntza dela, osasuna dela, denako. Baina legeak ematen dio izaera hori sektorialki, zerbitzu bakoitzari. Gero, pixka gehiago zehazten badegu, ikusten dugu tokiko zerbitzu publikoen kasuan, hemen ja, Hego Euskal Herrian, tokiko zerbitzu publikoen kasuan, toki araubidearen oinarriak ezartzen dituen legeak, 26. artikuluan, ematen digula zerrenda bat, zeintzu diran udalen eskumen diren zerbitzu publikoak, eta hor bai dago zerrenda bat. Argiteria publikoa, garbiketa, hilerriak eta baina lehen esan duan bezala, lege batek espreski dioelako, bestela honetan intuizioz ezin dugu jokatu. Inorez larritzeko, hemendik aurrera uste ez dudala beste inolako lege aipamenik egin, zuzenean saiatu nahi azaltzen zer dioen legeak eta ez ze legek dioen zer. Orduan, ideia uste dut nahiko argi bat egin dezakegula zerbitzu publikoaren kontzeptuan inguruan. Badago lehendabizi erabaki politiko bat, hau ala beste hori, zerbitzu publiko gisa kalifikatzeko. Eta zerbitzu publiko gisa kalifikatzen bada edozin zerbitzu, publikoa izango da, esan dudan bezala, halako edo bestelako legeak esaten duelako. Baina egon barko da irizpideren bat. Doktrina frantsesak eta bestela ere, nahiko adostua dago ideia orokorra edo irizpide orokorra nolabait da zerbitzu publikoak direla nolabait kontzeptu juridikoa izan gabe ere herritarrentzat ezinbestekoak diren behar izanak asetzeko tresnak. Osasuna, hezkuntza, energia, zerrenda itxi bat ezin da egin, zerrenda aldakorra da. Orduan, erabakitzea zeintzuk diren une bakoitzean eta esparru bakoitzean erabakitzea zeintzuk diren herritarrentzat ezinbesteko beharrizanak eta hoiek asetuko dituzten zerbitzu publikoak, hori erabaki politikoa da. Eta dagokion organo politikoak hartuko dut, esan bezala gero arau bihurtuko da, eta orduan bai jakingo dugu hau edo bestea zerbitzu publikoa da. Baita ere, ezaugarri bezala, dira zerbitzuak merkatu pribatuak ez dituenak asetzen, edo ez dituenak ondo asetzen, edo ez dituenak modu universalean asetzen, hau da, merkatu pribatuak horre kale egiten du, helburua baldin bada, herritar guztien behar izan jakin bat asetu, merkatuak ez du asetzen, edo ez gutxienez denentzat esaten duan bezala, eta guztionen ondorioz, ikusten dugu, ondorioa da, administrazio publikoak hartzen duela halako zerbitzu publiko bat bere gain. Hartzen du bere gain zerbitzu publikoaren ardura, nolabait. Ez teknikoki titularitatea, esango nuke ardura, hau da, administrazio publikoak erabaki dezake zerbitzu publikoa zuzenean eman, langile publiko edo funtzionarien bitartez, edo zerbitzu publikoa enpresa batek ematen badu ere, administrazio publikoak edukiko du ardura zerbitzu publiko hori kontrolatzeko eta azken finean bermatzea izango litzateke. Administrazio publikoak edo ematen du zuzenean bere baliabide publikoekin zerbitzua, hori daukera bat, eta bestea da enpresa batek egitea, kooperatiba izan daitekena, eta kasu horretan administrazioaren funtzioa izango litzateke bermatzea eta kontrolatzea. Zerbitzu publiko horren ematea, bai? Antxe esan dudan bezala, bi aukera daude, bi aukera nagusi, administrazioak zuzenean ematea, edo enpresa batek eta kooperatiba bere xehetasun guztiekin enpresa bat da, zuzenbide aldetik bederen, eta orduan enpresa batek esaten denean eman dezakela zerbitzu publikoa, besteak beste, zalantzari gabe enpresa hori izan daiteke enpresa kooperatibo bat.
Orduan, edozein enpresak printzipioz eman lezake zerbitzu publiko bat eta besteak beste kooperatibak, bale. Baina kooperatiba izateagatik badauka araubide juridiko berezi bat eta legerian ikusten ditugu aurreikuspen batzuk kooperatiben alde, kooperatibek zerbitzu publikoak ematearen alde. Kontratu publikoen legeriak, hemen nago Hego Euskal Herrian, kontratu publikoen legeriak esaten du kooperatiba sustatu behar direla, kontratu publikoetan irizpide sozialak egon behar direla, eta gero badago, zehazki, gaizki jarri dute zera, diapositiba, justu ikusten da horbeian 48, badago, arau jakin bat, irakurri dudanez oso gutxi aplikatu dena, baina dioena, oso argi dioena, eta dioena da, horre jasotakoa, da, zera, kontratuen legeko, Espainiako kontratuen legeko 48. Xedapen gehigarria. Hor dago, legearen bukaeraldean, eta dioena da, zerbitzu publikoak eskaini behar direnean, arlo sozialean, osasunaren arloan, kulturan edo hezkuntzan, esparru oso zabala, laurak hartzen baditu kontuan, kontratuen erreserba egiteko aukera dago kooperatibentzat. Kontratuen erreserba egiteko aukera oso gutxi erabilitakoa, baina hor dago aukera hori legeak mahai gainean jartzen duena, kasu honetan Hego Euskal Herrirako. Bueno, zera, zerbitzu publiko administrazio ikuspegitik aldenduz eta beste aldera joan da, planteatu nahi nun, tokatu zaidan alde teorikoena, kooperatiba batek zerbitzu publiko, kooperatiba bat sartzen denan zerbitzu publikoetan ze hurbilketa egiten duen, ez? Orduan, baldin bagatoz, printzipio kooperatibora, pensa dezakegu, laugarren printzipio kooperatiboak, hor agertzen den horrek, autonomia eta independentzia, lehenengo irakurketa batean, azaldeko irakurketa batean bederen, pentsatu dezakegu, honek ez duela, hau ez dela oso ondo, erkatzen kooperatiba batek zerbitzu publikoak ematearekin, esan nahi dut, ikus daiteke edo plantea genezake, arriskua izatea administrazioaren menpeko, teorian behintzat, horregatik jarriet, zentrifugoa, kooperatiba bat, zerbitzu publiko bat, ematetik aldenduko lukeen, edo gutxienez prebentzio hori ezarriko lukeen printzipioa, ez? Eta guztu kontrakoa, printzipio zentripeto bezala, erabat zentzua ematen diona, zera, kooperatiba batek, zerbitzu publiko bat, emateari, izango litzateke, zazpigarrena komunitatearekiko barkatu interesa, ez? Pixkat gehiago, gomeni da sakontzea, esan dudana oso azaletik esan dut, autonomia eta independentzia, herri honetan askotan entzun ditugun ideiak, ez da? Kooperatibaen, laugarrena da, autonomia eta independentzia dioena, berez ez ditu erabiltzen sinonimo bezala bi terminoak, autonomia zari den, horrein esaten nahi izena da, nazioarteko aliantza kooperatibak dioena, iturria da hemen nazioarteko aliantza kooperatibaren printzipioak eta nazioarteko aliantza kooperatibak berak bere barne txostenetan egiten duen printzipioen interpretazioa. Orduan, autonomia zari denean esan nahi du autogestioa burujabetasuna. Hori bezain simple eta bezain sakon aldi berean. Kooperatiba bat, kooperatiba izena merezi ahal izateko burujabea izan behar da. Eta independentzia zari denean da kanpora begira, ezin dala izan inoren menpeko. Ezin dala izan inoren menpeko, ezin da izan kooperatiba bat, eta hemen litzateke arriskua botere publikoen menpeko, dena den zera, ezin da izan menpeko hori esan genezake, baina aztertu beharko luke zein dan kooperatiba batek administrazio publiko batekin daukan harremana, eta azkenean nazioarteko aliantza kooperatiboak esaten digu marra dela aurreko diapositiba. Marra gorria esan nahi dut, marra gorria da burujabetasuna. Egon daiteke elkarlan bat administrazio publiko batekin, enpresa pribatuekin, elkarlan mota desberdinak, intensidade mota desberdinak, marra gorria da burujabetasuna. Kooperatibak gorde behar du, kooperatibistek gorde behar dute kooperatibaren zera, burujabetasuna, beraiek erabaki behar dute kooperatibaren norabide azken finean, bai? Beraz, marra gorri horrekin zilegiak dira, beti ere nazioarteko ikuspegitik, harremanak administrazio publikoarekin edo enpresekin.
beti ere, arriskuan egonik menpekotasun politikoa edo menpekotasun ekonomikoa esan dudan marra gorriarekin, bai? Hori da ideia nagusia. Interesa komunitateagatik, agian ideia, hobeto dago eski, interesa komunitateagatik, interesa, agian inglesezko adieran potenteagoa da eta hobeto adierazten du ideia concern for community, concern, benetako ardura bat, ez? Interesa baino, benetako arduratu komunitateagaitik, ez? Orduan, zerbitzu publikoak estetekarri diapositibetara astu egin zait, bakarrik idea bat. Zerbitzu publikoen ezaugarri garrantzitsuenak direla, unibertsalak izan behar direla, zerbitzu publikoak, berdintasunez hiritar guztiek eduki behar dute sarrera zerbitzu publiko bati, eta gero jarraikortasuna, zerbitzu publiko bat ezin da abian jarri 3 hilabetetan desagertzeko. Orduan, zerbitzu publikoak unibertsalak izanik, oso egokiak dirudite komunitatearen zerbitzu izateko, horre oso gertu daude nolabait, eta printzipio kooperatibo honek dio kooperatibek lan egiten dutela beren komunitateen garapen jasangarriaren alde, pixkate, ideia gehiago estutuz nazioarteko aliantzia kooperatibak esaten digutna, kooperatibak ditu bi esparru nolabait, ez? Kooperatiba bera, bazkideek osatzen dutena, kooperatiba enpresa bezala eta enpresaren esparrua, eta gero dago komunitatea. Ze punturaino kooperatibatek behiratu behar du barrura, eta ze punturaino eman behar dio komunitateari. Ideia hemen agertzen dena da, kooperatibatek sortzen duen aberastasunetik nola egin banaketa hori, zenbat gorde kooperatibestentzat eta zenbat komunitateari, hori kooperatiba bakoitzaren erabakia da. Bazkideek erabakitzen dute, zenbadan beraientzat, zenbat berrinbertitu kooperatiban, eta zenbat eskaintzen diote euren komunitateari. Kooperatiba bakoitzaren erabaki soberano da. Oso ondo, eskerrik asko, Mikel. Privatizazioaren inguruan, zelako gai hau, ez? Zuzenbide ikuspegitik aurkitzen gera kooperatibismoak eta orar gizarte ekonomiak dauka arazo potolo bat eredu bitarrarekin, ez? Eredu bitarra zuzertzera publikoa ala pribatua, ez da? Claro, zuzertzera publikoa ala pribatua, zuzenbidean publikoa ez den guztia pribatua da. Orduan, zuzenbide ikuspegitik ez dago inolako zalantzarik kooperatibak pribatuak direla. Nik horte ikusten dut Enekoitzeke autore oso, ekarpen handiak induzten autoreak aipatu ditugu izan, nik zango izuet gozaltzenin izenean buratu zaidan gauza bat, kontrastea egiteko. Pensatu dut kooperatibek eta gizarte ekonomiako erakundeek daukaten arazoa eredu bitarra hauekin, arazoa da noski ikusezintasuna, publikoak ez dira, baina pribatu. Nik uste eta hau dala pixkat, zera, zu espainola ala frantsesa zera, bezala, ez? Ni euskalduna niz etarro nago, baina zure pasaportean ze jartzen du. Pixkat antzekoa, ikustezina. Zuzenbidea, zurruna da, publiko ala pribatu, espainol ala frantses, niri ez kontatu besterik, ez da? Erakutsi dazu pasaportea, orduan, kooperatiben pasaporteak esaten du pribatu direla, ez da? Hori, larria da, ze noski euskal izakeraren kasuan bezalaxe, ez da, ikustezin bihurtzen da ikusi beharko litzateken oinarrizko ezaugarri bat, ez? Ze gertatzen da jabego komunitario eta kolektibarekin, azken finean desberdindu behar da pribatuaren zakuaren barruan zuzenbideak sartzen ditugu, izanera ipatu da eta denok dakigu, ez naiz ezer deskubritzen ari, pribatuaren zaku berean sartzen ditugu irabazi asmoa duten enpresa kapitalistak, kapital soziedadeak eta irabazi asmori gabekoak bokazio publiko komunitarioa dutenak. Hau, gu hemen ekarri gaituen gaian, honek ez dauka zentzurik, baina horrela da. Dauka zentzuri, baina horrela da zaku berean sartzea. Gero badaude xehetasun batzuk, baina funtsean kooperatiba pribatua dira eta horregatik jarri privatizazioa galdera ikurrarekin, ez da? Kapital sozietateak, pertsona sozietateak.
Egia da, batzutan zuzenbidea oso konplexoa dela eta batzuk esaten dute hori datorrela erdiarotik eta nahita egindako zerbait dela, zuzenbidea zerbait oso konplexua herri xearentzat iritsi ezina izan dadin, ezta? Oso gauza zentzuduna. Bueno, batzutan zuzenbidea oso sinplea da. Ze, kapital sozietate da enpresa bat bere ardatza kapitala dela. Nik nago dirua irabazteko, beste guztia bigarren mailakoa da. Ezin argiago, kapital sozietate, ni beti jartzet adibide bera. Txokolatezko tarta ulertzen dugu, ezta? Kapital sozietate izango da, hoxe. Eta kooperatiba da pertsona sozietate bat, hor ardatza pertsonak dira. Gero mutur jokaritzen badira beste kontua, baina dira pertsonak eta ez kapitala. Orduan, bi figura indezbirden hauek zaku berean sartzea oso kritikagarria da, baina hori da daukagun errealitatea. Orduan, goizean era ipatu da, Ekoitzek ipatu du, Euskal Herrian zuzenbide pirenaikoa eta jabego komunitarioak dauka tradizioa handia, tradizioa bai, baina gaur egun pribatu. Herri ekimen guztiak, herri santu honetan egin dira modu komunitarioan eta gizarte ekimeneko ekimenen bitartez. Zerrenda buka ezina da, egunkaria, ubera, ikastola, kontsoio, zerrenda oso soluzioa da. Oiek, besterik gabe, pribatu dituko ditugu, benetan dituko ditugu, pribatu eta sartuko ditugu iberdrolaren zaku berean. Barkatu publiziadatik, batez ere Goienerreko bazkide garenok. Orduan, zuzenbide konparatuak, Mikel, ematen dizkigu, planteatzea, hirugarren bide horrek, komunitario dena delako horrek, eukitzea aitorpen juridiko bat, badauka zentzua. Zeleku batzutan egiten da, hemen dituzu adibide batzuk, Bolivia, Kolombia, Ecuador, Venezuela. Gehien bat, kultura indigenaren eraginez, gu ez algera Europako herri indigena zar bat, hor daukagu erronka bat zuzen bidean, ezta? Beraz, konstituzioetan herrialde hauetan, dago aitortua jabego komunitarioa. Bueno, ereduritarra gainditu beharra, esaten nahi izena, tititi, eta... Minuto bat euki dezaket, Mikel? Ez, bale. Bueno, orduan, azken atalera noa, aukera juridiko desberdinak, pixkat egin dute sailkapen eskematiko hori, EAen, zerbitzu publiko kooperatibak, EAen, ekimena ardezakete sujetu publiko desberdinek, udalek, mankomunitatek, partzuergo, eudelek ere, Nafarroko Foru Komunitatean baita ere udala eskualdea kontzejua, iparraldean udalek eta Euskal Hirigune elkargoak eta ez dauka denborarik. Zerbitzu publiko lideratu daiteke batez ere 3 formula bitartez, administrazioa bazkide izanik edo kontratu bitartez edo lankidetza hitzarmen bitartez, aukerak hor daude, xehetasunekin, baina aukerak hor daude, beti ere zerbitzu publikoak eskaini daitezke kooperatiba bitartez, administrazioa kooperatibako bazkide izanik, hau izango izateke implikazio maila altuena, edo administrazioa sartu gabe kooperatiban kontratu bat eginez, edo lankidetza hitzarmen bat, aukera horiek daude Nafarroan, EAen eta iparraldean ere, iparraldea da gutxien aztertu dudana, baina dago figura bat oso egokia, Societe Cooperative d'Intercollectif, eta ni zer esango dut bukatzeko, xehetasunetan sartu gabe aukerak hor daude, adibideak eta ezagutzen dituzu zuek biak ni baino asko hobeto, eta arazo praktikoak, joango naiz konklusioetara, Euskal Herri osoan ere baditugu sujetoak alde publikotik euroeskualdea edo partzuergo bat, kasu honetan existitzen den udalbiltza, ezta? Europako mailako kooperatiba baita ere da hor dagoen aukera bat, eta aukera bat herri honetan gauzatu egin dana ikastolen bitartez, nik entzun duanez Europa mailan sortu den bigarren Europako kooperatiba izan da ikastolena, eta orain bai bukatzen dut, eta barkatu, kooperatiba tresna juridiko baliagarria da, zerbitzu publikoak emateko, juridikoki bidea hor dago, harriren bat edo beste baino bidea hor dago, konplexutasunen gainetik zuzen bideak aukera ematen du eta irekitzen du bidea kooperatibak zerbitzu publikoak emateko dinamika batean sartzeko, aukera badago, dudik gabe, eta ze behar da, bultzatzea, nik esango nuke arazoa ez dela zuzen bidea, kasu honetan,
Arazoa zen bida, behar da, bi eragileen aldetik matx egitea eta biak mugitzea. Administrazio publikoen aldetik borondate politikoa, ze azkenean, zerbitzu publikoak esan dut, kalifikatzea administrazio publikoak erabakitzen dute, beraiek zuzenean eman ala kooperatiba bitartez, baita ere erabaki politikoa da orduan. Borondate politikoa da hurbiltzea kooperatiba bati, eta beste aldetik ere mugitzea, oroar herri ekimena mugitzea kooperatiben tresna juridikoa erabiliz. Mila esker. Eskerrik asko Aitor, barkatu moztea, baina beste denbora gabe gelditzen Noski, barkatu zu. Eta besterik gabe, Ainhoa hitz ematen dizut, esaten genuen bezala, orain sartzeko pixkat marko horrek sortzen dituen, edo ez dakiten markoa edo ez, baina sortzen dauden arazoak azken finean elkarlan publiko komunitario hori martxan jartzeko. Bai, bi esker, eta bi esker, aurkezpenagatik, ideia asko eman dizkiguzu. Bueno, nik esan beharra daukat, lehen hitzartze baten, zatxo bat entzun dut, eta bueno, nik ulertuta udalak ez direla soilik zerbitzu emaileak, iruditzen zait hortik haratago, ez gobernantza ereduak aldatu behar direla, aldatu behar ditugula errotik, eta nahiz eta udaletxe eta udaletxeei buruz arituko naiz, gero nahi bazue beste instituzio batzuei buruz arituko gera, baina printzipioz udaletxea da herritarren eta herri mugimenduetatik gertuen dauden instituzioak, eta gobernantza eredua aldatzen ari garen honetan, ez, udal askotan aldatzen ari da gobernantza eredua, beti udal askotan oztopo handiak ditugu, eta oztopoa ez da legedia, zenik esaten dudan moduan, legeek ia guztia baimentzen dute, kontua da nola, eta beti ditugu hor udaletan oztopo handienak ditugu pertsonak, ez? Lege horiek interpretatu behar dituzten pertsonak. Ikusten dugu eta guri gertatu zaigu udalbiltzan, ez? Energiaren inguruko proiektu batean, udal eraikinetako teilatuetan plakak jartzearen inguruan, udal batean egikaritu da proiektua, jarri dira plakak, eta ondoko udalean ilegala zen hori egitea. Orduan lege berdina aplikatzen badugu, zein da arazoa? Arazoa da lege hori interpretatzen duen pertsonak blokeatu egiten duela dena, ez? Orduan, gobernantza eredua aldatzea, aipatzen dudanean, ez da soilik gobernua edo politikariak aldatzea eta politikarien jarduna eta moduak aldatzea baita ere, eta hortan udal asko eredugarri bilakatu dira, baina gero atzetik ditugu, hor harri txintxarrakola zapata barruan izaten diren idazkari kontu hartzaileak. Horiek batzutan izaten dira, funtzionarioak, Eta anekdota bezala kontatuko dute, baina oso kuriosoa da Diputazioan, nola bigarren solairuan badaude bi planta dira, bat da planta noblea, da dena egurra eta kriston, urrezko ariakin egindako tapeteak, eta holako zeak, eta beste aldea da funtzionala, bulegoak, funtzionarioen bulegoak. Funtzionarioek planta nobleari deitzen diote la planta de los eventuales. Horiek junta etorri egiten dira, beraiek hor gelditzen dira. Eta beraiek hartzen dituzte erabakiak askotan. Erabakiak izaten dira, baimentzekoa hainbat proiektu, interesekoa baldin bada beraientzako, eta bestetan ez, bestetan oztopatzekoa. Orduan, ze planteatu daiteke horretan, ze planteatu daiteke, ze funtzionarioa hor dago. Orduan, ze planteatu daiteke horren aurrean. Hor nik uste dut eta hor epe ertain baterako eraldaketa bat planteatu behar dela, eta epe ertain horretako eraldaketa da gobernantza eredu aldaketa horretan sakontzeko funtzionario horien, ez dakit nola esan, ezaugarriak, finkatzea. Zer behar dugu? Pertsona bat konstituzioa oso ondo dakiena, Espainiako konstituzioa goitik behera ezagutzen duena, baina gero oztopatuko dugu plaka solarrak jartzea. Edo behar dugu beste pertsona bat. Baina hori, poliki-poliki, egin behar da, aldaketa horiek eman behar dira, ez? 19. mendeko instituzio batzuk ditugu, 21. mendeko beharrei ezin asetu dabiltzanak, ez?
Orduan nik uste hori bai dela epe ertain batean, hautaketa prozesuetan, beste gauza batzuetara begiratu behar dugu, pertsona horren gaitasunetara, eta ez hainbeste, lehen aipatu dudan Konstituzio Espainola ezagutzea, eta hori epe ertain batetarako bidean, ez? Baina gaur-gaurko zer? Ikusten dugu, udal ezberdinetan gobernu ezberdina daudela, proaktiboak, herri mugimenduekin bat egiten dutenak, proiektu eraldatzaileak planteatzen dituztenak, inkluso kooperatibaren eredu horretan murgilduta daudenak, baina gero pertsona batek blokeatzen dizu eta zureak egin du. Orduan gu orain udalbiltzan ikusirik olako arazo batzuk baditugula gure kideen artean, 86 udal osatzen dugu gaur egun udalbiltza, planteatu dugu udal idazkari eta kontu hartzaile ari direnak gaurkoz idazkari eta kontu hartzaile lanetan lantalde bat sortzea, multidisciplinarra izango dena, askotan idazkari batek edo kontu hartzaile batek oztopoak jartze dizkizunean alternatiba planteatzeko eta mahai gainean jartzeko, ez? Baina ez hori bakarrik ez pertsonak lanean aritu gaitezkenak desblokeatzen pertsona edo funtzionario horrek blokeatu duena, baizik eta artxibo bat egitea dokumentala, oso importantea delako udal guztietan lehiaketa bat atera behar dugunean, udal guztietan zerbitzu bat eman behar dugunean, zerotik abiatzea normala, iruditzen zaigu. Beste pertsona batek egin badu txosten juridiko bat, beste pertsona batek prozesu bat egina baldin badago, ikusi dugu prozesu horretan egingarria dela, aurrera atera dela, ondo atera dela, ez da logikoagoa zurera egokitu, baina lan hori aprobetxatzea hori ez dago gaurkoz. Eta hori ere, iruditzen zaigu, badela gure pendiente daukagun asignatura hori, ez? Eta, udalbiltza ere horrekin ari da lanean, eta esan behar dut, eta kooperatibaren hildotik, oraintxe udalbiltzak baditu hildo estrategikoak edo subirautza hildo ezberdinetan lanean ari gera, eta bat da zaintza, bestea energia, bestea elikadura, eta kultura, euskera, eta hor bakoitzak bere ibilbidea du, ez? Eta hor lanketa batean ari gera, ja erabakiak hartu dira, hor sortu zen pasaren urtean egintzen olako batzar bat energia komunitate ezberdinekin, eta hor mandatu bat atera zen batzar hartatik, eta izan zen kooperatiba bat sortzea, ente juridiko bat sortzea, bigarren mailako energia komunitateen ente juridiko bat sortzea. Orduan hor sortu da talde multidisciplinar bat ere energia komunitateek izan dutena hitz eta indar handiena, eta hor joan gera lanketa bat egiten, eta kooperatiba bat bigarren mailakoa sortuko da, Europako legedian oinarrituko dana, iparraldea eta hegoaldea uztartuko dituena. Euskal Herria bere osotasunean markon moduan hartuta, eta Europako legedian oinarrituta, eta energian izango da Europan lehenengoa, Europako legedian oinarritzen den kooperatiba bat, eta hor erabakien artean, oraindikan, hastapenetan gaude, hastapenetan ez estatutuak idazten ari gera, baina erabaki garrantzitsu batzuk hartu dira, eta zalantzari gabe bazkide udalak izan daitezke, eta administrazio publikoa izan daiteke. Eta, hori da pixka bat erronka hori dugu, baina iruditzen zait, derrigorrezkoa dena, eta gaur egun falta zaiguna da, heltzea nola udaletan legeak ematen dituen aukera guzti horiekin, udaletan nola gauzatu daiteken hori, ez? Hori da pixka bat erronkarik handiena, eta zalantzari gabe udalak kooperatiben parte izan daitezke, eta kooperatibismoari bultza egin behar diote, zalantzari gabe. Horrek izan behar du bidean ikuste dut, ez? Udalak ezin dute izan soilik zerbitzu emaileak, eta momentu batean hori bilakatu, nik uste dut propio bilakatu nahi izan dutela,
eta gainea zerbitzu guzti horiek externalizatu eta privatizatu ohiko enpresei, irabazi asmoa duten, soilik irabazi asmoa duten enpresei. Eta hortik ezin dugu joan. Orduan eraldaketa oso bat behar dute udalek, eta gizarteak ere bai, eraldaketa oso bat behar dugu, hori aurrera ere manalizateko. Hori da, pixka bat, nire aurkezpena. Eskerrik asko, arazo batzuk eta baita lanketa batzuk edo soluzio bide posible batzuk bota dituzu, gero segurazki izango du aukera galderen bitartez eta horietan sakontzeko, baina bai ideia bazen orain Xabierrek bukatzea soluzio bide horiekin eta kasu batzuetan zenolako irtenbideak planteatu diren egon diren arazo horien aurrean, ez? Orduan Xabier nahi duzunean? Bale, mil esker, entzuten daula, bai ez? Bueno, gai politxe eta diberen zaila jarri diezu, ez? Soluzio bidek, bale. Bueno, soluzio bidek eta aiatu ben jo lehen pixkoa hola urbilduko ga. A ber, aurrena eta behin, prestatutan eusken puntu mordoska bat, ja biok zanpatu dituzue, osea, lan errestu diezue, ze uste dut gainea, hainbeste koinziditzea hiru hon arten zerbaiten seinale bada, ez? Prestatu gabe koinziditzea, nola udale parte hartu dezaketen kooperatiben jardunean eta bai bazkidetza, kontratua, osea, bio komentatu duzue, orduan igual aterako donik ere, baino azalduta eta oso azalduta gelditzen da. A ber, nonbaitetik hasteko, hemen kooperatibismo bat komunitateari begira lurraldeetako beharrei erantzuteko ereduak zen titulo, ez? Orduan, ni ez nator ez akademiatik eta ez erakundeetatik, kale gorritik nator, nolabait esateko, proiektu txikietatik, gure aholkularitza proiektu txikietan jarduten da eta hortan daramazkigu hasi ginenetik orain dela 30 bat urte, eta aurreneko puntuen eretzat da lurraldeak behar haman komunak, baino baita desberdinak ere badituztela. Ez da berdine Nafarroako mendialde urruna edo Bilbo inguruko auzo bat. Zenbait behar berdinak izango die, herrigintzan eta kooperatibigintzan eta bar, eta beste zenbait behar oso desberdinak izango die. Orduan, nik uste behar ditugula erraminta haman komunak eta gero baita tokian tokira egokitzen dienak. Alde hortatik baita, hitzeiten nahi zineten bitarten, gauza bat nik irudikatu ez nuna, baina oain oso argi idutu zatena da, adibidez gure lurraldean, mendialdean, orain dela urte batzuk, auzolana zen garrantzia handia zuen zerbait, handia, sakona, indarra handia zuena, udala zen indar txikia zuen zerbait, hau da, legitimitate handia eta agintza handia, baina indar praktiko txikia, rekurso gutxi zitulako. Eta gero sektore pribatua zen, bazen, ez? Baina auzolana zen haundie. Eta hor transformazio bat egon da, eta gero hirigunetan gehiago, eta sektore pribatuan oso haundia da, sektore publikoa haundia da, eta auzolana, herrigintzan eta ematen da, baina kooperatiba gintzak eta indo nolabait, hor. Osea, zuk esaten zinuna, kooperatiba gintza, zer da, pribatua, publikoa, osea, nolabait, herrigintza dago elkartez, ekonomia soziala kooperatiba baino haratago esaten da, ez? Bai, elkartea fundazioak ere hor sartzen di. Orduan, ekonomia soziala dago pribatua eta publikoaren tarteko auzolan esparru hori betetzen, nolabait, eta kooperatibak ere kasu askotan erizpide ekonomikoekin bakarra funtzionatzen dute, edo ekonomikoa da nagusia, baino beste kasu askotan kulturala, soziala, ekonomikoa uztartzen dituzte, ez? Orduan, alde hortatik, nik uste paradigma aldaketa bat gertatzen ari dela praktikan, ez teorizazio mailan baizik eta praktikan, eta da, herri bakoitzen, o herri askotan, ja badaudela proiektu komunitario batzuk, behar dituztenak, herramienta juridiko batzuk, orain arte, topatu ez ditugunak. Orduan, zerrekin jokatzen duzu, lehen oitzen zen, auzolanen. Baina, auzolana da, instituzio bat, juridikoki gaina onartuta dagona, Nafarroko legedian eta EAEkoan ere bai, baina gero sortu ziren elkarteak hutsune hori betetzeko, gero sortu ziren fundazioak beste modu batera vertikalagoa ziren behar hoiei aurre egiteko.
Gero kooperatibak hori ekonomikoki antolatu behar zenean. Eta orain nik uste paradigma berri bat dagola. Dela, ja, nolabait erronka komunitario bat dagonean, bai publikoa, bai pribatua, bai auzoaldetik, bai auzolan aldetik, hemen usurbilen gaude, agina hor ikusten ditut herri kooperatiba da niretzatorren simbolo bat, ez? Hor ja implikatu daiteke komunitate osoa, publikoa, pribatua esaten dioguna, auzoak, eragileak, ze horra parte daude nork tiratzen du karro hortatik, ez da beti izaten denak berdin, ez? Orduan, nik praktikatik eta kaletik ez hausnarketa bat egin dudalako, baizik eta ikusten dudalako, nik uste dut badagola halako paradigma aldaketa bat, eta behar ditugula Euskal Herrian, modelo berri batzuk, izan daitekena patchwork bat, izan daiteke, herri kooperatibak egin, olatukopen eskutik egin duena da, nolabait, berezitasun batzuk eman formula kooperatiboari. Beste kaso batzutan egiten duguna da, txertatu elkarte bat kooperatibaren barruan bazkide bezala, o fundazio bat, o udala, bazkide laguntzaile, bazkide ez dakizer, kolaboratzaile, baina bai duitzen zat daukagula hori, ez doke jo esango, baina paradigma aldaketa bat, behar eta aukera berri bat involukratzeko bai herria, bai eragileak eta bai sektore publikoa, osea, erakundeak nolabait herrigintzan o proiektu gintzan tokian tokikoa, eta hori berriz ere, ez da berdina izango Pirineoko denda bat behar duen herritxo bat, edo zaintzako makroproiektu kolektibo bat, bere ala etorriko direla pilaka, ala beharrez. Orduan, gertatzen ari den zerbait da. Ez gara ari teoria mailan. Aginan egin da, Bakaikoan egin da herri kooperatiba bat, Leitzan egin dira antzeko gauzak, o formula juridiko desberdinarekin, baino helburu berdinarekin, badaude kaso praktiko mordo bat non udalak, batez ere udalak, Nafarroko kasuan, gobernua ere bai zenbait kasutan, baino udalak beren buruari galdetzen diotenak nola parte hartu dezakegu proiektu hontan, eta hor daukagu, komentatzen zenuten, bai marko juridikoa eta bai arazo horiek, ez? Baina nola egiten dugu, bazkidetzen gea, kontratu publiko bat deitzen dugu, lizitazio bat, lankidetza hitzarmen bat, diru laguntza bat ematen diogu proiektuari eta barreratik begira gelditzen gea, osea, modu desberdin asko daude, baina baitare daukagu ezagutza falta, edo praktika falta haundi bat, nik ustez, ezagutza badago, baina praktika falta, eta gero, komentatzen genuna, gu aurreneko aldiz haitu ginenen hau prestatzeko, eta gero gu aritu garenean, halako protokolo baten falta, osea, guk aholkularitzatik zerbait ez dugunean argi ikusten fiskalki, egiten dugu konsulta vinkulante bat. Osea, bialtzen diogu Ogasunari, aizu, gure ustez hau hola da, baina hola da, gero hankarik ez sartzeko. Orduan, Ogasuna baietz esaten baldin badigu, tira milaz. Badakigu, hori egin dezakegula. Eta nik uste, hemen esaten dugun, Ainhoa, zuk esan duzuna, funtzionariek, teknikariek askotan beldurra dute, ez dute ardurarik nahi, edo bakoitzak bere interpretazioa dauka harrigarri desberdina bestetik, baina egin dezakegu, eta ez dago egina, halako protokolo bat, zer egin daiteke? Hau da, entitate publiko batek, udala, diputazioa, berdin zait, zer? Parte hartu nahi badu proiektu komunitario baten, demagun kooperatiba bat, elkarte bat, ez dakiz zer, zer behar dugu, irabazi asmori gabekoa izatea, bat, Nafarroako legean, ez dakiz estatuko kontratuen legean, ez dakiz artikulo, bi, esparruak izatea, hau edo hau, eta gero, aukerak, bazkidetzen baldin bazea, A, B, C, bazkidetza ez, kontrato publikoa, kontrato publikoa baldin bada, tapa, kontratu erreserba, protokolo bat egitea, hainbeste abokatu gauden herrialde baten, ez ditzek hainbeste kostatuko, ez? Pentsatzen dut, ez? Eta gero, kontrastatu dezagun hori norbaitekin, edo norbaitzuekin, hau da, horrek behar du gero filtro instituzional bat,
udaletako teknikariak eta dardarka ez egoteko. Hau da, prestatzen den protokolo hori izatea ja nolabait testatuta dagoen zerbait. Baina oso gauza praktikoa, ez? Bademekun bat horrikoa. Zerbait praktikan erabili daitekena, eta bide horri bat irekitzen diozuna edozein udaleri, berdin zait, Euskarreseko udala, denda bat, udaletxeko behiko solairuan denda bat ireki nahi da, baina zein behazo, kontrato publikoa, lizitazioa, ez dakiz zer, bueno, ez, badago aukera bat, herriko kooperatiban bazkide bezala sartu, eta ente instrumental bezala, esategatik ari naiz, eta orduan, badaukazu hor, bale, eta gero horreri erantzten badiozu zuk esan duzuna ja, dokumentazio deposito batena, ez, nik uste, asko erresten die gauzak, eta batez ere udalerri txikiei eta udal txikiei, eta ertainei ere bai. Osea, ez duzu bida, protokoloan, hau, lankidetza hitzarmenak, A, B, C, 5-6 eredu, gaika. Kopia-kopiare, aldatzen diozu kopuruak, orduan, nik hori dena, uste dut, gainera tortzen nahi zaigun zerbait dela, herri bezala, ze gu alako aholkularitza txiki-txiki bat gea, baino ikusten ari gara, eta lankidetzatik, olatukopekin lankidetzatik, eta ikusten ari gara, ze toki desberdinetan ematen ari diren antzeko arazoak, naiz eta proiektu oso desberdinak izan, eta behar berdintsuak dituztenak juridiko-teknikoki, eta nola adibidez honek konponduko luken. Ni etorri nintzen hemen, kasu praktikoak bai, kasu praktikoak dira, niretzatek, olako egoerei aurre egiten dietenak, erakunde publikoak, herria eta eragileak batzen dituzten kasuak. Eta horiek non eman dira Bakaikoako herri kooperatiban, ematen ari dira Aginan, ematen ari dira Leitzan, ematen ari dira hainbeste tokitan, beti ere ekonomia sozialeko erramientekin, ez beti kooperatiba gintza hutsetik, ze kasu askotan elkarteak ere erabiltzen ari dira. Baina nik uste dut, erramienta bezala kooperatibak du malgutasun bat beste ia inongo erramientak ez duena, hau da, elkarteak eta askoz zurrunagoak dira, fundazioak areago haindik, baina kooperatibaren legedia oso malgua da, baita egia, sortu delako askotan, kooperatiba handiagoen beharretarako, eta orduan hor dago txikle moduko aukera asko, baina erabili daitezkenak. Arazoa daukagu baita, Nafarroko legedi bat daukagu, EAeko beste legedi bat, Frantziako estatuko beste legedi bat, baina, bueno, hor dago, printzipio kooperatiboak... Europarra daukazu. Hori da, eta printzipio kooperatibo unibersalak ere hor daude, ez dira gai asko printzipio universal batzuk dauzkatenak. Orduan, ez dakit, niri, ez dakit oso ongi, 5 edo 1 minutu, bale, tarten, 3, bale, sobra zazkit 2, ez. Soluzio bideak niretzat da, ezer berrik esan gabe, esan den zerbait dela borondate politikoa, dauden erramintak argitzea, bai herrigintza edo kooperatibagintza aldetik, hau da, legea manejatzen ikastea, ez da, oso malgua da legea, baino ez da simplea, ez da lege simple bat, badia asko zen lege errexagoak. Eta asko dira. Bai, eta asko dira, gurutzatzen dira, baina, bueno, horiek erabiltzen ikastea, eta gero, protokolo argi bat egitea, sektore publikoarekin elkar lanean ari behar denean nola jokatu. Nik uste hori klabea dela, eta hori bai falta zaigula. Eskerrik asko, zuri ere bai, eta eskerrik asko hiruei, eta pixka sartuko gera galderetan. Eta batzuk hitz egin ditut, baina hitz egiten zenuten bitartean, beste batzuk etorri zaizkit, orduan improvisatua bezala ingo dugu. Eta nik baditut, gauza batzuk etorri zaizkit, hola nahiko hankak lurreratuz edo, eta hor protokolan inguruan, baina gero gauza batzuk ere bai, pixkat inkluso zuei kontra egiteko edo polemizatzeko. Jakin gabe zer esango da, baina bueno.
Lehendabizikoa igual bai, hor bota duzu protokoloarena, ez? Eta gaina hasi zera botatzen horren osagai batzuk, eta kaso interesgarri izan daiteke, zuei ere bai hitza emate horren inguruan, eta bueno, hemen ulertu dezakegu da hola horrelako konpromiso hasiera bat, horrelako protokolo bat lantzeko, gaina zuek udalbiltzan bai lantzen ari zarete, orduan, bueno, iruditzen zait interesgarri izan daitekela, pixkat horren inguruan, pixkat gehiago aritzea, eta zuek ere bai botatzea iritzia horren inguruan, eta ze osagai izan barko lituzken protokolo horrek, oso praktikoa den zerbait, eta oso baliagarri izan daiteken zerbait izan daitekelako, ez? Ez dakit, nik uste dut protokoloa dudigabe ezinbestekoa dela, artxibo, ez dakit nola deitu, dokumental bat ere bai, baino gero ezinbestean baliabide humanoak. Hau da, pertsona talde bat, eta ez dakit izan behar duen idazkari talde bat, guzti horri bide edo interpretazio emango diona, ez? Ezuk aipatu duzu egiten ditugun galdera lotesleak direla, hitz egiten dugunean ogasunaz eta barrez, egiten duzu galdera bat, esate duzu, nik ulertzen dut, hau horrela dela, eta tipo impositibo hau aplikatu behar zaiola. Eta baietz erantzuten baizute aurrera. Hori honekin, protokolo honekin, nor da entea, nori galdetuko diozu, esateko bai, eta loteslea izateko erantzuna. Hor ez dago olako figurari. Ez dago ente loteslerik. Hori da, ez dago. Orduan, horren ordez egin daiteke aipatu dudan talde multidisziplinar horrek hartzea ardura hori, agian ez du juridikoki, ez du izango lotesletasun puntu hori, baino bai, bide lagun izan daiteke, ez? Eta gainea, udal bati esan dakioke, bide hori bai, baino jorratu zazu beste bidea, erresagoa da, hobeto egingo dezue, helburu hau bilatzen badezue horrela egin dezakezue. Eta gainera, hemen dauzkazu, dokumentuak, hemen dauzkazu txostenak, zurera egokitu, baina besterik ez duzu egin behar. Ze, funtzionarioen kontra nahiko gaizkitzekin dut, eta ez dira denak, Baina egia da, batzuk, nik esango nuke, beldurra baino gehiago dela lan asko suposatzen dielako. Zerotik abiatu behar dute, proiektu bat mai gainean jartzen dugun bakoitzean, udal bakoitzeko idazkariak zerotik abiatzen dira. Orduan, lan asko suposatzen die, horrela, eta hortan utziko dugu. Lan hori eginda baldin badago, prozesua zirriborratua baldin badukagu, eta dokumentalki ere baldin badukate nondik tira, agian erresagoa izango da, bitarte horretan, jende hori birziklatzen den bitartean behintzat, erresagoa izango da. Eta nik bai uste dut, sortu behar dugula, ez dakit ente bat izango den, ez dakit talde bat izango den, baino nor izango den zerbait sortu behar dugu, implikatuak dauden pertsonekin hori erantzun horiek emango dituztenak, ez? Telefono bat, udal batetik, aizubitu proiektua batera nahi dugu, herritarrekin bat egiten dugu, denok ados gaude, hau egin nahi dugu, baina ezin dugu, nola egin behar dugu. Telefono bat, e-mail bat, eta norbait atzean erantzungo duena. Hori behar dugu. Bueno, nik uste protokolo edo dena delako hori, iruditzen zait oso ideia eraginkorra, hori osatzeko, zerbait gehitzearren, besteak beste egin beharko litzateke lan bat igual identifikatzeko nun dauden arazoak, arazo teknikoa zeintzuk diran, hain zuzen ere protokoloa saiatzeko izan dadin arazo horien aurreko antidotoa. Telefono bat eta segurtasun juridikoa ematen duen organo bat behar da. Bai, segurtasuna bai, baina, badaude organo batzuk ofizialik ez, baina eraginkorrak badirenak. Esan nahi dut, kooperatiba mundutik atera gabe ere, nazioarteko aliantza kooperatibak ez dauka inolako estatus publikorik eta dauka erabateko autoridade morala mundu osoko kooperatibetan. Eta berez, gobernuz kanpoko erakunde bada.
eskapatzen zei praktika horolatuko peko lagunek ezagutuko dute asko zobeto, tentuz esango dut, izena, baina ideia da, zabaldu nahi duan, eta izena da elkarlan, esan nahi dut, elkarlan egiten dituen estatuto ereduak oso erabilgarria dira, eta segurtasun ematen dutela. Hau da, bilatu behar da organo bat, eta, bueno, idea ari dago jasota, eta bueno. Ni, hainua komentatzen nahi zinen bitarten, nik ezakit, markatu, bai, nik ezakit, osea, eozin gauza ongi etorria, ez dakit den telefono bat, e-mail bat, gida dokumental bat, hau da, azkenean, hemen, dauzkagu EAeko parlamentua, Nafarroako parlamentua, hor badaude entidade soberano bezala, ordun nolabait gero administrazioaren jarduera, Nafarroako legeak arautzen du, EAen estatuko legea aplikatzen da kontratuetan, ordun nolabait egotea ja interpretazio bat, ez dakizen bat idazkari, abokatu, unibertsitateko irakaslek ontzat ematen dutena, hori diskutitzea gero zaila da. Ja baldin badago alako korpus bat, esaten duena, bida. Lankidetza hitzarmen bat egin nahi du udal batek irabazi asmorik gabeko entitate batekin? Ba, hau eta hau bete behar dira. Nafarroan baldin bazaude, hau da lege oinarria. EAen baldin bazaude, hau da lege oinarria. Iparralden sartu nahi baldin badugu, ba, nik gutxigo kontrolatzen dut. Bai? Eta gero, nahi baldin badituzu gaina zenbait dokumentu erabilgarri, hemen daukazu, txantilloi bat, hemen beste bat, hemen ez dakizer, hemen bakizer. Eta hori pasa baldin bada, ez dakizen bat idazkari, ez dakizen bat abokatu, berdin zait, kooperatibetako aditu, igualtzat, osea, zaila da, batek esaten duna beste batek diskutitzea oso erresa da gure mundu juridikoan, baino ja, doktrina esaten denean, ez? Ja, zerbait ezarria dagoenean eta asko errazten da. Azkenean epaiketetan ere ala egiten dugu, begiratzen dugu zer dagoen atzetik, ez? Nola interpretatu izan den norma hori. Orduan, neri hor iruditzen zait, oraintxe, lehengo asten, emandako kasuan, Leitzata, ez dakit esan duten lehen, baina Leitzata beteluko jangelak era komunitarioan antolatuko dira hemendik aurrera. Nafarroko gobernuak egin du hitzarmen bat udalekin, herri bakoitzeko udalekin, udalak bere gain hartzeko ardura, eta udal bakoitzak gero pasadio herriko eragileei. Vale, Nafarroa gobernua eta udalaren arteko hitzarmen hori oso simplea, osea, erresa planteatu dute, baina gero nola egin udal bakoitzak herriko eragilearekin, beteluko kasuan guraso elkartea eta Leitzako kasuan beste, zaindu elkartea, ja, idazkarian liatu ziren, bateka bestea be. Zaten zein, baina gauza bera da, osea, daukagu mendi bateko distantzia, gauza bera da, toki beretik dator, iturri beretik, eta A, B, izanen da, modu erresago bat dena A edo dena B izateko, eta azkenen, konpondu di, baina ia blokeo egoera baten geunden, da esaten zion, hitzarmena, lege berdine, artikulo berdine, honek bai, honek ez, zuk esaten zion, plaka solarren asuntoa. Olako gauzak azken finean dauzkagu egunerokotasunen, ez die teoria mistikoa da, gaur biharretzi tokatuko zaizkigun gauzak, eta hor nik uste, gida horri bat, ez protokoloan, nahi dugun bezala, o ez diogu izenik jartzen, baino edukitzea, ze aukera dauden, argita garbita, aukera horiek kontrastatuta egotea zenbat eta buru gehiago hobe bere abizenekin, gaurko munduan erabili behar den bezala, ez? Doktorea, lizentziatua, ez da gizer, bakizer, ez? Eta... Ez, baino, ala da, ez? Eta azkenen, baldin badukazu zer euskarri bat, ez dela, ez daki zeinek esaten duela baizik, eta lanketa baten ondoren, hau egin da, eta gaina komunikatu da, berdin zaite, parlamentura, ez daki nora, behar den erakundeetara,
Bai da, lan hau eginda, publikoaren eskuragarri dago, hemen dago, eta hemen dago gida horri bat, proiektu komunitarioetan entitate publikoek lankidetza modeloak aurrera atera alizateko herri eragileekin. Kooperatibekin, elkarteekin, lankidetza hitzarmenak, bazkidetza. Bazkidetza ze kasutan bai, zer egin daiteke bazkidetzaren bidez, noraino, ze aurrekonturaino. Bazkidetzen naiz, baina ezin dut dirua jarri. Berriz ere, nerera noa beste zehaik ez ematiatik, beste netxetan esartzeagatik. Leitzan, EBK-an sortu genuenen, sartu zen udala bazkide bezala. Bazkide laguntzaile. Aldatu zen idazkaria, urrena beste proiektu bat, beste herri proiektu bat zaindu elkartea aurkeztu zen, udalak hartu zuen erabakia bazkidetzeko eta idazkariak ez zion utzi. Osea, ez zion utzi. Ez zuen garatu dokumentazioa. Ez hori oso garriskutsua da, ez dakizet, baina oin dela 6 hilabete kooperatiban sartu da. Baina da, eguneroko hortaz ari gara, ez? Osea, kasu praktikoak egunean bat sortzen die. Orduan, nik uste dut, hor, borondate politikoa dagoen tokin, eta, bueno, borondate politikoa eta borondate ona dagoen tokin, aterabidea bilatzen die, eta egunero bilatzen die baita ere. Baina, halako gida horri bat edo izatea, oso lagungarria izan eritzekela iruditzen zat. Baina bakarrik idea nahi nuen gehitu, neurren batean zapaldu bidazu, Xabier, aipatu duzun adibide demoledore horrekin, 6 hilabeteko aldearekin, ez esan behar nun protokolo dera delako horretan eragingarria izan daitekela amu bezala erabiltzeko eranskin batzu jartzea praktika onak, ez? Naiz eta kuantitatibok, nik ezagutzen duan bakanetarikoa, bakaikuko herri kooperatiba. Zenbat herri txiki ez daude edo dendari gabe, edo tabernari gabe, edo ez batez beste esan nahi dut, olakoak praktika on bezala jarri eranskin batean amu bezala, uste bere pisua eduki dezakela. Bale, iruditzen bazaizue, abstraituko geha bizka, gainea hitzegina geneukan, ez? Asko arazo juridikoetaz eta elkarlan publiko komunitarioaz aritzen garenean, orokorrean ja ez bakarrik juridikoki, maila lokalean gaude askotan. Baina da, azkenean proiektu gehienak hor daudela. Baina gaur goizan ere aipatu dira beste eskala bateko proiektuak ea posiblea diren eta idealitzak ere bai zuekin horren inguruan hausnartzea. Eta hor, pixka polemizatuko dut zuekin edo ez, baina momentu batean esaten zenuten arazo ez dela zuzenbidea. Azkenean ulertzen dut zuzenbide honekin indaitezkela gauzak, nolabait bilatzen, zuzenbide horiek planteatzen dituzten zirrikituak edo ja ez zirrikituak, baizik eta gauza honak egongo diela gaur egungo zuzenbidea. Baina aldi berean, aipatzen zenuen, momentu baten marko teoriko horretan, publiko edo pribatu. Eta tarteko ezer ez dagola, eta hor, nolabait, utxune bat egon daitekela, eta gaina esan duzu, eta hau pixka lotzen ebai goizeko zera planteamendu batzukin, herrialde batzutan dagoela rekonozitua, eta Bolivia, Kolombia, Ecuador eta Venezuela, indigenak eta sozialistak. Orduan hor, estatuak nolabait, baldintza demokratiko batzuk edo planteatzen ditula, baina sistema ekonomiko jakin batzuei erantzuten di ere bai. Orduan, nik ulertzen dut azkenean hemen gaudela planteatzen beste norabide bat behintzat, ez? Elkarlan publiko komunitario hori eta kooperatibismoa, Leirek ere bai goizan komentatzen zuen, justizia sozialaren paradigmapean, eta azkenean beste nolabaiteko sistema ekonomiko bat ere ikitzeko. Eta horretan, eta hor eskalaren kontu horretara, pixka bat nahi nizuen horren inguruan hausnarketa batera eraman. Zenolako araubidea, zenolako aukerak egon zitezken Euskal Herri mailan, eta baita ere agertu da, hiru marko juridiko diferente ditugula, zenolako aukerak egon zitezken, azkenean hor ere bai, eskala handiago batean, elkarlan publiko komunitario hori garatzeko, eta azkenean beste zergatik ez, sistema ekonomiko baterantz juteko ere bai. Errexea. Bueno, bai, oso ondo funtzionatu dizu intuizioak, Mikel,
konstituzioen atzean dago elementu komunitario indigena eta dago autu politiko-ekonomiko bat ere, dudik gabe. Okerez banago beste konstituzio bat irekitzen duena hirugarren bide hori inoiz irakurri dut Iran da. Bueno, publiko eta pribatua dela eta eskertzen zuz, igual ez dut ondo adierazien nahi nuena, nik esaten nahi nuen, azpimarratu nahi nuen hirugarren bide hori ez existitzea aurre egiteko privatizazioaren ideia politiko nire ustez simplistegia den horri. Ez gau privatizatzea da, ez dut errepikatu lengua, batez ere horri aurre egiteko ideia bezala esaten nun. Behin hori esan da, garatzeko kooperatibismoa eta elkarlan publiko komunitaria garatzeko tresnak egon badauden, gauza horiek desberdin du. Eta ja, ez bukatzeko eskala dela eta, bueno, komplexuago izan daiteke, baina aukera guztiak dira posible, udala eskualde EAN zera, formula batzuk ardezakete lurralde historiko osoa, esan nahi dut, bide juridikoak daude mendi guztietara igotzeko. Eskualde bat, lurralde historiko baten barruan egin daiteke. Eskualdeak direla lurralde historiko desberdinetakoak EAeko araudiragoaz. Zera, Gipuzkoa eta Nafarroa zeharkatzen duen ekimen bat egin nahi duela, aplikatzen da Espainiako legedia. Nahi degula bidasoa gainditu Europako legedia. Beraz, kontua izateke zer aplikatzen den, baina formula guztiak posible dira. Nik hor, komentatzen duzonen Bolivia eta Venezuela eta bere garaien tokatu zitzien zenbait konstituzio hoietako aztertzea eskubide kolektibo horiek nola egituratuta zeuden ikasteko, ez? Eta oso ikusgarri egiten zitzien Nafarroko komunalen aldetik. Nafarroko 40% komunala da oraindik. Osea, hori Frankoren jardueraren ondoren zerbait esateagatik, oraindik 40%... Ui, barkatu, ez nizun ulertzen. Osea, Gerra Zibila eta Gerra Zibilaren oinarrietan ere komunalaren kontrako gatazka bat zeon, Nafarroan, bereziki, baina oraindik 40% ez lurriko benak, baina 40% komunala da. Komunala publikoa edo pribatua da. Ze ez da zuzen bide publikoko, hau da, jabetza publikoa beste modu batea kudeatzen da eta beste modu batea regulatuta dago, de manial, eta txapa gehiagi esartzegatik, Gero, jabetza pribatua dago, eta komunala hirugarren gauza bat da. Ez da, ez jabetza publikoa, ez jabetza pribatua, da komuna. Orduan, horren desarrolloa gure arbasoen garaian, auzolanarekin eta lotuta, zen eguneroko janariaren iturri, eta elkarrakatzeko ere hori gatazken iturri, zen eguneroko janariaren oinarria. Gaur egun igual bigarren maila baten gelditu da, ze petroleorik ez dago, orduan ez dakit nekazaritza eta mendialdean eta dago batez ere komunala, ez da diru iturriain potentea, baina oraindik hor dago, eta horren regulazioa niretzat nik ikusi nuen ez behintzat, Bolivia, Venezuela eta horietan, propietate kolektibo hori antolatzen zen moduaren oso antzekoa zegoen oinarrian behintzat. Orduan, nahi dutzentzat, hor badaukagula, eta horzuk leheno diapositibetan zaten ziun, derecho pirenaiko Nafarroako legidea, eta badauzkagula Euskal Herrin oraindik aztarnak baldin badira ere, baina aztarna biziak. Ze, ez dakit, ekonomiak ere buelta asko ematen ditu, baina Nafarroaren 40% hektare asko dira. Eta itzen izan dugu, beinatek eta zenbaitetan, horre nekazaritza edo abeltzaintza arloan edo energia mailan egon daitezken aukerak asko dira. Eta hori ez da ez publiko
publiko estricto derecho publiko, ez privado. Orduan, badauzkagu tarteko gauzak ere. Gainera, hola, pixka bat gehitzegatik, Nafarroan herri desentetan martxan jartzen ari dira orain berosareak. Herri guztia komunaletatik ateratako egurrarekin, berosare bat egiten da, eta udal eraikin eta etxe guztietara berosare hori iristen ari da. Eta geroz eta gehiago ematen ari da komunal horietatik eratorretako egurrarekin. Hori da, eta zuk planteatzen zinuna, modelo aldaketa bat, ez dakit zehazki nola ekonomikoki, karo, gaurko paradigma ekonomikoetan, igual ez da hain erresa, baino leno da, ez da orain dela 500 urte, hau da, nire aitonengatik eta entzundakoa, baserri pobreetan jaiotzen zirenak edo maizterrak zirenak, eskubidea zuten Nafarroko menditako herrietan, eskatzeko herriari, eskatzeko baimena, komunaleko, eta gaur egun ere bada oraindik, komunaleko lurtzati bat erabili izatea, bertatik bizi izateko, baina bizibidea ateratzeko. Orduan, da, rekurso bat kolektiboa dena, gero modu individualizatu baten erabili daitekeena, baina kolektiboa izatzen jarraitzen duena, ze gero ezin du bere izaera komunal hori galdu, gaur egun gainera dago blindatuta, orduan, ez dakit, joan gara pixko bat, ni behintzat joan nahi zure galderatik aruntza. 10 minututxo balitzen zaizkigu, eta esaten genuen beste galderarik, beste karpenik, debate, fondo ama dago. Kaixo, eta eskerrik asko hiruei, kriston ekarpenak izan dira. Ni bi galdera ditutola joko pixkatiteko bai. Lehenengoa da, instituzioa, telefono bat, erakunde bat, hori izango da bigarren galderaren parte, baina hortaz gain, behar ditugu nolabait voluntadeak, ez? Eta zuek egunerokotasunean zaudetela, ez? Bai, aholkularitza txiki batetik, bai, udalbiltzako eta udalen ezagutza hori mantentzen, baita ere unibertsitate eta ikerketa zentro bateko partaide bezala, bakoitza bere aldetik, baina zemuz gaude voluntadez, hau da, deabrua izango bagina eta voluntadea kaptatzen egongo bagina, idazkari, teknikari eta politikari ere, ze voluntade mailan, ze gaude, pitxin patxan, ondo, gaizki, hori da lehenengo galdera, eta bigarrena, zerekin erakundetze bat emango baliz, tresna bat, ez, zuzen bidea, igual deitu aliogu bide zuzenko, edo horrelako zerbait, ez, tresna honi, zerekin ginateke konforme, ez? Zen izan liteke tresna hori biltegi izango dela, telefono deiak helduko dituena, eta ikertu behar denean ikertzeko gaitasun txiki bat izango duena, ze nola ikusten dugu egituratze hori? Zenbat pertsona, zenbat baliabide beharko lirateke, zerekin konformatu edo hasi halko genuke, oso praktikoa bigarrena, lehenengoa pixkatola jolasteko. Ni borondatez, neritukotzen zaizkiten kasuetan, normalean kargu publikoak borondatea dute, eta beraiek, hau da, proiektu bat dagoenean, proiektu komunitario bat badaude eragile batzuk, askotan udala eta eragile horiek oso uztartuta daude, eta bat egina daude, ze azkenean udaleko jendea ere herriko jendea da, eta borondatea ahulago, zailago, difusoago izaten da teknikarietan. Teknikariak parte batean beren lana ere ala da. Hau da, gauzak legez egiten direla garantizatzea, baina bai izaten da askoz ere reserva gehiago, resistentzia gehiago, lana suposatzen du beti, lan gehiago, askotan lan berriak. Nik udaletan, udalei buruz ari gera, politikoen aldetik borondatea nik uste dut evidentea dela, ez? Geroz eta borondatea handiagoa dago guzti hau martxan jartzeko, eta pixkat gobernantza eredua zaritu naiz lehen, gobernantza eredua aldatzeko eta eredu berrietara joateko, eta teknikarien artean, idazkari, kontu hartzaile eta teknikarien artean
ez dakit esango nizuke, badago jendea prest dagoena, baina nik uste dut gainera ezin duela, eta hori da aldaketa, ez, nik proposatzen duen aldaketa, ezin du izan idazkari kontu hartzaile batzuren borondatearen baitako zerbait, ezin du izan. Zuk idazkari bati ezin diozu esan, hau egin dezaket, esan behar diozu, hau egin nahi dut, nola. Eta hori da idazkariak albidetu behar dizuna, edo kontu hartzaileak albidetu behar dizuna. Eta agian, nik planteatzen dudan talde hori, pertsona bat baldin bada oztopatzailea, eta obarioak ikutuko izkizuna hori ez. Baina agian udal gobernu batek esan behar dio bere idazkariari, bere lan orduetan, talde horretan parte hartzeko eta komunitatearentzat lan egiteko. Ze askotan, guk ikusten dugu, udal gobernuak, alkateak dena delakoak zinegotziak esaten dio idazkariari ibapeko ikastaronetara joan behar dezu eta joaten da. Bere lan orduetan eta inolako problemari gabe. Berak kobratzen duen soldata publiko bat da. Orduan publikoarentzat egin behar du lan. Berdintzait, izan ez dakitze udal herritar edo izan ahalbidetzeko proiektu guzti hauek. Eta horren barnean horregatik nioen, talde hori sortzeko momentuan edo izan behar dute dudarik gabe proaktiboak direnak, ez direnak izango oztopatzaileak, baina agian bere lan orduetan izan behar du eta astean egun bat hartu behar dute beste udaletako proiektu horien lanketa bat egiteko. Eta hori alkatetzatik edo gobernuetatik bideratu behar da. Bai. Igual uniko, arindu behar dugu zer ordua joten zeigu, erantzun eta bero bi galdera gero. Bale, ari nahi orduan gorkak bota duena jolasteko borondateena, unibertsialdetik esango nuke aurrekoan ere ateratzen ziren ideia horiek nik igual bi ideia, inertziena eta limurtzearena, joera dago inertziekin funtzionatzeko, baina proiektu batekin asmatu ezkero limurtzen, nik uste funtziona dezakela, eta unibertsitatean nik uste hainbat kasutan behintzat, hemen adibide honak daude, baina hemen gaudenak ere, Eneko, Itzariane, Mirene, baina unibertsitatean hainbatentzat oso erakargarria egiten da eragina eukiko duen, eragin sozial eukiko duen zerbaitetan murgiltzea, esatete limurtzeko faktore bezala. Bai, justo bota duen, laborategi juridiko horrei etxeko lanak emate aldea, uste ere leheno komentatu da, borondate politikoa da segun eta non, eta uste dute askotan, agroekologiatik eta ator, eta guretzate baliagarria izate dira, praktika baliagarria horiek ikustaraztea eta horiek saretzea eta akaso horien bildumak horregotea laborategi juridiko izan daiteken horretan antolatuak egotea, sare batean, edo ez dakit uste hori interesgarria litzatekela etxeko lan bezala, eta esaten da erramientak ezagutzen direla, badaudela eta berez hori badagoela, ni alderdi juridikoan ere galtzen naiz, baina ez dira ezagutzen, guk ez ditugu ezagutzen. De hecho, leheno hainoak esan ditenian, zuzen bidea bukatu dula, ze ondo, zeren beharra dakiulako, izugarrizko beharra daukalako, azkeneko urtetan behin eta berez gabiltza esaten, tresna juridikoak behar ditugula, erabiltzen ikasteko. Ez dakit, badiren horiek, uste dut, bilduma hori egin behar dela, edo baina ez ditugu ezagutzen, guk ikusten dugu adibidez, Biolur da, irabazi asmorik gabeko elkarte bat, 30 urte dituena, utilidade publikoko eskaera egin duena, eta ez estatu zaiona. Amilubien gabiltza izaera juridiko tresnak bilatu nahian, eta ez dakigu nora jodezak egun, gertatzen zaigu behin eta berriz hau, Orduan, iruditzen zait, eukitzea espazio bat, ez dakit izan behar duen superformala, edo, baina non tarteka elkartzen den, gai hauei erantzuteko, arazoak hartzeko, edo, uste interesgarria izan daitekela, Eta hor, idazkariak noski behin eta berriz topatzen garela idazkarien asunto honekin, ezin direla tapoi izan, eta nire galdera da, ez dago nora jo
hori apelatzeko, pertsona batek ezetz esaten du, ezin da, ez dakit, beste 3 txosten juridiko, ez dakit nondikan etortzen dira, eta hori ez datu pertsona horrek esaten duna, ez? Eske, harrigarrile da, ez? Pertsona batek bakarrik hori egitea, ez? Hori galdera bat, eta gero beste galdera bat, uste pixka potoloagoa dela, badago atzera huelta bat izaera publikotik komunalera? Egin daiteke, komunalak zirenak galdu genituen, ezin da atzera huelta bat. Lur publikoak badira, nekazaritzakoak inkluso direnak, guri gertatzen zaigu ami jubin bertan, lur publikoek ezin dira komunalak egin, ez dakite? Komunala, a ber, ura hunditan sartu gabe, komunala izaera propiotik datorren eta izaera propio zaraututako instituzio bat da. Ordun, nik uste soluzio edo galdetzen dozona ez dela hain erresa, baino askoz erresago iruditzen zait lur publiko batzuei erabilpen X bat ematea. Hau da, komunalizatzea de facto. Hori bai ikusten dut erresa. Hori azkenen da, berriz ere, borondate politiko ikusi behar da zeinen jabetzakoa den, eta jabetza dagokionak hartu beharko du. Hau da, udal batena baldin bada, udal erabaki bat izan beharko du. Diputazio batena baldin bada, diputazioarena, Eusko Jaurlaritzarena baldin bada, jabeak hartu beharko duen erabaki bat da. Baina ez dut uste komunalera itzultzea erresa izango denik, baizik eta igual beste erabilpen estatuto bat lortzea lur jakin batzuentzat, eta arrazoi jakin batengatik. Bueno, bakarrik laborategi edo dena delako horretatik tiraka, gauza txukun eta eraginkor bat egiteko, esatnezu arauak ez dirala ezagutzen, badago lana, ze hemen orain arte esan dugu dagoena argitu eta jarri beltza txuriaren gainean. Horrekin batera, egin behar da, etengabeko jarraipen bat, arau aldaketak direla eta, ja behin piztin igerilekura botata, aztertu beste eredu batzuk, eta mundu hau ez da handia zergatik ez, kasurik onenean, eta aurrera egin ezkero, planteatu ere arau aldaketak edo sormen juridikoa, ez? Zentzu honenean esan nahi dut. Eta nik askar erantzuteko idazkari batek ez esaten dizunean ia ezin dan buelta eman, eman daiteke. Horretarako planteatzen dut lantalde hori. Eman daiteke, beste txosten juridiko bat jarri barrezun bai gainean, udal gobernuak edo erabaki hartzen duenak babestu behar ditulako bere bizkarrak, ez dindezu idazkari, udal idazkari eta kontu hartzaile baten kontrako txostenarekin aurrera egin, zailtzen zaizu egoera, eta orduan talde hori planteatzen dut nik, justu horrei aurre egiteko. Bai, ni pixkat ere jolasten jarretu nahiak. Eta nola daukagu komunitatea? Aleia gaude administrazioari begira, ni uste trompatuko gehala, uste badegu arazo juridiko batean daukagula. Ni uste, ez da gizuzen bila markoa ematen digun edo ez, baina ni uste tamalez arazoak eta korapioak beste nun baiten ere badaude, ez? Ni gustatu zaite enekoitzek goizean, ez, komunitatea eta kooperatibismoa zaritu da. Gaur kooperatibismo bat komunitateari begira dago iburua, badaukagu komunitate bat kooperatibismoari begira. Agian urrengo urteko jardunaldiak izan daitezke hoiek, ni gogoz nago biharko beinaten hitzaldian entzuteko herri kooperatiba. Gaur egun martxan dauden kooperatiba ezari gea, baina ni uste hemen egiten den deia begirada aldaketa aratago doa, ez? Hemen momentu batean ere goizean hitz egin da proiektu erresiliente eta ezari gea. Badaukagu komunitate bat herrigintza garapen, tokiko garapen horri begira. Bueno, ni uste azkenean, hemen aldaketak eta begira aldaketak uste bat zilegitasun demokratikoaz aritu beharko genuke, ze ulertzen dugu zilegitasun demokratikoaz, ze ulertzen dugu gobernantzaz, boterea elkarbanatzeko pres gauden, boterea hartzeko pres gauden, botere banaketa honetaz instituzioak zer rol jokatu behar duten elkarlan horretan, eta komunitateak ere zer rol hartu behar duen, enekoitzek esan du komunitatea elkarrekintza dela eta erantzunkidetasuna da. Hor gaude, ote gauden, ez,
eta gero torriko dira bestelako nire ustez askatu beharreko bide juridikoak. Porque benetan uste trompatuko gehala hori balima eta gero ez daga zerrik, ez daga dudi administrazioa unero bizidet, administrazioan barrutik egin behar da nire aldaketa. Bat egin behar da nire aldaketa eta uste etorkizuneko eta benetan 21. mendeko gizarte honek behar duen administrazio berri horren oinarria finkatzen hasi behar digula, ja. Nire ustez, hori, zer da administrazioak egun etorkizuneko erronka horiei begira jokatu beharko leuken rola. Benetan soilik zerbitzu emaile da, edo badauka ere bai komunitatea dinamizatzeko agian rol bat. Hori horrela balima da, etorkizuneko langile publikoak ze ezagutzatik prestatuko ditu akademiak. Ze pentsamendu eratu behar ditugu horretatik, nola sortzen ditugu posaketa publikoak gaitasun hori baloratzeko. Esan nahet, pixkat urduri jartzen nahi nintzen, hau dana idazkaritzetan enfokatzen nahi zalako. Aratago doa daukagun uste erronka, uste behar ditugula jakin jada martxan, porque elkarlana eta proiektu kooperatiboa gustatu zaitarienek egin duen ezberdintasun hori, uste bi gauza diferente diala, eta askotan nastutzera jotzen dugu, eta beraz, benetan proiektu kooperatibotan gaudenean, zer den kooperatu behar dugu, zertan kooperatu behar dugun, eta kooperazio horretan bakoitzak zer rol hartzen ditugun. Eta horiek ustet argitu behar dela, eta horren inguruko ustet ere saio bat egin beharko litzatekela. Administrazioak izan beharko luke rolaz, eta komunitateak hartu beharko luken rolaz. Eta komunitate bat baute daukagun, esan dudan bezala, komunitateari begira, oso interesanta herri kooperatiben ideia, baino, ez hitzeiten nahi galako autoeraketaz, lana ulertzeko beste modu batetaz, ekonomia ulertzeko beste modu batetaz, lurraldeari lotuta, lurraldeko beharrei begira, hor gaude, ez, gogoeta bada. Ez dela idazkarien problema. Hortzarek egiten zituen galdera berri horiekin, igual emango diogu bidea dinamika horreri, esan bezala orain ordubete izango da, edo pixka gutxiago, luzatu gara, 5 minutu, baina nia ordubete izango da dinamika egiteko, pixkat identifikatzeko zenolako erronka ditugun, printzipioz lotutak sola saldira, baina zergatik ez beste batzuk ere bai planteatu, eta besterik gabe, hiruei eskerrak ematia, eta lana eman dio zutela zuen buruei ere bai, uste dut. Ni esker.